bueltan, 1926an, faxistak ari dira irun sartu nahian, fronte potente badago, hartzundik ere sartu nahi dute, eta hemen dugu Jonna, por cierto, biok egin dut, eta Jonna Uda, abuztuaren bukaera, faxista sartu nahian dabiltza, Donostiak resistitu du, aguantatu du, baina hortxe dabiltik kalarrian, eta hemen, asteasoa duna zizurki defensa lerro bat osatu du Saseta komandanteak, Azpeitiko komandantziarekin eta udari bide milizia eta barrekin batera, eta testu ingurua bai, eta berez, faxistak daukagu buruntza ja irabazita dakate. Alde guztia dana Usurbilen aurrian dakaguna, Lasartetik aurrea eta dena, berez, karlistak eta falangistak daude. Bai, eta hori hemen sendotuta dakagu fronte guztia, frontiak hartzen du. Mendizorrotzetik hartuta, fíjate basatean gobizia fonduan dagona, bai, eta fronte horrek segitzen du, Usurbilea Larbain baserri ingurua Usasko aldian dagona, gehi, Aritzeta, Igara, eta Belartzatik gora dago mendi hori, deklatonetik igotzen ganean, badago beste banditxoiek, hoi dena hartzen du Zubietaino, Zubieta herria mendian dagona, esango genuke hipodromo atzeko mendi hori, horrekin bate igotzen dena Txaldatxurrea, eta segitzen du, esatea, Errinjotik pasata. Izango litzateke, linea bisual bat, non milizteno gudariak daude frontia egiten, bigarren lerroko lehenengo lerrora pasatzen dana, Irun aldeko frontia, Orereta, Goiartzun, Astigarraga, Hernani, Santa Barbara, eta hori pixka resistitzen nahi dira, eta hori erortzen bada, bus hartzegaia lehenengo lerruan. Bai, pixkat ubikatzeko, abuztua hasieran gaudela, eta hau, fronte hau, erortzea, hori da, Usurbiko frentia hastea, esateko ja hartzen da akzioan, abuztu oso bukaeran, bai, 31 bat ez ere. 20 bergara ingururtatik hori nahi dira defendiatzen, ari dira pixka bat defensa hori prestatzen, esatean. Bai, Galiziarrak, Asturiarrak ere bai, eta estatu menetik baita, betik baita etorri dira beste batzuk. Usurbildarrak batipat, ari dira, suministro lanetan, gida lanetan, asunto ezagutzen dutelako, eta frontean baten bat ere bai, baina batipat frontean hemenka etorritako jendea dago, Donostia errenderia, hasierako Donostia errenderiko jendere bai. Batez ere, Usurbileko jendeak hemen parte hartuzun logistika mailetan laguntzen. Batez ere, edarik, janaria eta munizioa batez ere gauez igotzen. Bai, aurkitu dituen arabera, esaten da, egia da, aurkitu dituguna investigazioan herriko jendia, handatzeko frontian, eon konbatian ez di egon. Frontian ia denak egon dianak hemen, kanpotarrak dire. Alegia, Donostia, Asturias, Galizia, esaten baina herritarrak ez. Bakarrik logistika maila laguntzen. Bai, kontutan izan behar dugu, garai horretan, handatza, eta batez ere mendi guztik, ez zaudela pinuak, dena pelatua zegola. Bai, pixak kontestuan jartzeko. Horreko goragoa zerian, pixetik behitik ez dut ikusten. Baina kontutan ikurtzak ez duen gora berrin, eta gailurrera joko dugu. Hemen egin bat dokumentu dituzen. Poliki, azarroa. Bai. Nik ezin No, sí, yo estuve en una... Azkar goaz, ringo honean, oso ondo, txitxo, azkar. Egunekoa, Mendigoizalek eta Usurbildar herritar desentek igo zuten, ikusten duzuen bezala. Hemen hainbat fusilatu hemen tartean badira. Bautista Ginaga, Urundarena,
nebidare hemen dugu. Zubietako irakaslea hementxe dugu, ezakit no ikusten duzuen. Daukazuen Jota alderdiko gazteek egin zuten baserri batean, Usurbilgo baserri batean. Arruen Eaberri baserrian, ez dakit ezagutzen duzuen, hemendikan Arruen Eaberri baserria. Eta gero idiekin igo zuten. Maiatzaren 3an, 1923ko maiatzaren 3an. Zergatik kokatu zuten hemen gurutzea eta ez mendi tontorrean. Norbete badaki? Zeratik dagoen gurutzia hemen eta... Bai moten. Zeratik dagoen gurutzia eta berez handatzeko gaina aurreago da. Zergatik, a ber, esan dezala, esan? Esan? Orduan, aita zantua, gehiena amaintzezik, hau, otra hauek. Txogaldeko dorretxia dakana, are da bere lur pribatuak dira, bai, eta orduan haie, berak utzi zien, bai mendi guztieta jotakuei, gurutzea jartzen handatzen. Noiz zintzen? Hori, 1923an, lehenengo igandian. Maiatzen. Hemen ospatzen dela handatze eguna, handatze egun hori bere jatorria hortik handator. Bai? Oraingoan ere Zatara Inderrekin izan gara, eskatu digu baimena eta utzi digute bai jartzen nun dago totema, ez dut ikusten. Zapatu ez dute. Bueno, plaka originala da. 36an, hala, agur, Hau badoaz gora. 36an baserritar batek hartu zuen eta eskutatu zuen. Eta ze Jon Mas esatezu? Berez karlistak, hau konkistatu zuenean karlistak, plaka hori bota zuten eta baserritar batek urte aurreago aurkituzun, jasozun, eta bueno, gero ja Franko intzalian, orduan ja berez inauguratu zen. Berezak jarri zuten bere tokian. Eta kitxo, mendik aurrera, Jon Mas zerbait gehi esateko? Gurutzearen horren nola ere ikizan eta nola egin zen. Hori da, panelez gain, QR-ak ere badaude eta webgune ez dakit bizitatu duzuen, baina informazio pila dago hor. Eta, bueno, konbiatzen zaituztegu, sartzera, trasteatzera pixka bat, begiratzera, izen pilo bat. Elkarrizketa bat eukizun handatza mendian, bai, Frente Popularrekoekin. Periodiko horretan, eta pixkat hori saiatu geha, dokumentu horren egon dian elkarrizketa horiek pixkat zabaltzen eta ikusteko, hori bertan hau egiten gertatu zala. Frontia hemen nola zegoen, bai. Gu jorratu dugun izan dela, Usurbilen, baino handatza mendian, dana, bai. Leno, hasieran esplikatu zuen pixka bat, frontia nola defenditu zen zona guzti hau. Donostia horita, izango litzake lehenengo frontia pasatzen dana, bai? Orduan, aztegea berez Mendizorrotetik ezen dizuten bezala, Mendizorrot, Bordatxo, Usasku, Lasarten, Zubitamenditik, eta Zubitamenditik goaz Txaldatxurrea. Antena ikuste zueba. Bueno, antena, beran dago mendi hori bain pinuak enduta, bai? Zantzana, Buruntza mendia, ikusten dugu, bai, erori zanean. Orduan, berez, goatu, abuztuan, ja iraila hasieran gaudela, bai, Irunen jotzen nahi dia, bai, gerran daude, eta Iruneko 5 puntu frenti horiek gehi horeretakoa San Marcos Txoritokieta, pasatzen gara, Astigarra gara, Santiago Menditik, Utegea, Urnietatik Hernani, Santa Barbara, piko horiek daudenak, bai? Eta hortokin jagoaz Lasarte gaina, eta Buruntza dakagu, bai? Hori da, Belkoainekin batea, Belkoain, Andoaine, bai? Hoi da, lehenengo lerrua dagona, frentia egiten, zehati, Zakarlistak, sublevazioen zanean, bai? Inbartzuen muga moztu, batez ere esportazio eta importazio horiek mozteko. Bai? Saiakera batzuk. Eta bertan pera usteue, baja asko eukitzeue karlistan aldekuk. Bai, orduan. Front honetan dakagu. Leteun esan deguna beran. Txaldatxur, hori ezautuko zuen eta nahiko izena izan da bigorpoa azaldu ziren eta munizio eta armamentu asko. Bai? Goragoaz handatzara. Bertintia da ona handatza, lerro hau. Bai? Antena. Olako gaina.
bai? Eta Biribilondo pixkat atzerago. Ez da mendiko oso ondo ikusten, baina fronte guzti hau harrapatzen du. Noaino uste zuen iriz ezala fronte hau. Irunetik hasita. Badakizue? Bueno, Ormaiztegiaino. Zego zuen, linea batean. Dago dokumentu Euskadi periodikoan, abuztuako 31koan, nola izendatzen duen, fronte guzti hau dijoala Ormaiztegiraino. Bai, linea visual batean, bai, ikusi oso handia izan, baina bai, garrantzi importantekoa da lubaki hau, zelkoain, frente-frentean edukita, saiakera bat egiteko, ja aurrean dakagu. Bai, lubakitako bat. Zerbitu leherte zuen frontia, bai. Beraiek datosti, Irun erortzen da, muga moztuta dago, eta gehatzekea, babu. Zubitala sarte, eta ja dekladon aldetik guazela mendizorrotzaldea, barratzen doi dena. Bai, Donosti erorita. Zenbat militar zeuden fasisten aldean, 900 piko, 800 zerbait soldadu, kainoi infanteria bat eta ametraiadorak orotara 900 piko. Eta hemen, gutxi gorabehera kalkulatu dugu, 450 eta 550 miliziano eta gudari. Esan dugun bezala lehen, Bilbo, Deusto, Bergara, Eibar, Pasaia, Errenderi eta baretarekoa. Gutxi gorabehera, hori ziren proportzioak. Eta gero, kontutan izan behar da, beraien soldadu profesionalak ziala. Hemen, herriko jendia zan. Egongo zian, Republikekin bat intzutenak, soldadu profesionalistangoa, baina oso gutxikoa beste jendia izan da, baino gazteuak eta parte hartu zutenak, gaztiak, inongo esperientziarik gabe, eta frontera etorri zian eskopeta bat hartuta. Eta askotan, eskopeta gabe, lubakitan neotezien itxoiten. Bat erortzen bada, ondoko hartzen dio, eta segitzen dute jenditzen. Hori kontutan izan behar da, nola, milizianoek eta gudari egitiela herriko jendia, guazela soldadu profesional baten kontra, gaur egun bezala. Hildakoak kontatu ditugu, oker ezpa naiz, gehiago izango dira, baina 19 hildako. Eta zaurituak 40 gehiago. Gehiago izango dira, baina gu dakigula identifikatuta, dokumentatuta, horiek dira numeroak. Bereskutatu zutenean, beraiek, bai. Eta hau edia Santxamon zazpiterdikoak, behorledi izan karlista generala, abidako artxibotik ekarri genitun bere diarioan, argi eta garbi idatzita, esaten du nola handatza beraiek irabazten dutenean, claro, Mendizorrotz gudarian martxa egiten due, Mendizorrotz eta Bordatxo artean bi mendi horietan liskarra egonda, Bordatxo galdu iten da, eta orduan, fronte guztiak arratzeindik zertzeia, atzeko partetik. Bai, orduan ja, lubaki hau eta fronte guztiak jazak azintzurik. Eta retaguardiatik datozik. Eta orduan, diatzita daude, diala bi kainoi Santxamon, zazpiterdikoak deitzen dianak, eta hau ezian, bere garatu zituztenak karlistak, gehi munizio, gehi fusiliak, eta bai, kontutan izateko. Bai, izan hori. Importantzia da esatea, defensa lerro hau garrantzitsua izan zela gero Eusko Jaurlaritza sortzeko eta estatutua ere bai onartzeko. Hemen eutsi zitzaila pixka bat eta horrek ere gero garrantzia izan zuela ondorengo gertakarientzat. Gehienak ez zian usurbildarrak. Gehienak zian Asturiasetik, Eibartik, Donostiatik, Errenteretik, Pasaiatik etorritakoa. Hemen iritziren hor badituzue izenak, jarri ditugu, itzirenak eta kuadro bat dago ere zenbat zauritu egon ziren 10-11 egun hauetan. Bakarrik kuriosidade bat. Lehenengo hila usurbildarra izan zen hala ere. Josea Burruza zen eta ibilizan hemengo lubakiak hemen da Zubitamendin eta prestatzen. Eta prestatzen aizala istripu bat euki eta hil egin zen. Bere emaztea eta behar republikarra zan, ezkertia porrokatua. Eta hori gehoia fasistak hartu zutenean herria, bere emaztea eta seme-alabak aldein egin zuten. Eta azkeneko hildakoa, gaztetxo bat zan, 15 urte besterik ez zitun, eta zan Zubietakoa ere. Gerra ja hemen bukatu zan, ja fasistak hemen zeuden, zan mutiko baserritar bat, etorri zana handatzako magalean, belarra moztea edo idatzea biltzea, eta topatu zuen obus bat, eta zeintzu mutikoak etxera eman baserrira. Eta baserrian mandioan jarri, zirikatzen esan da lertuta hil egin zan, 15 urte zituen.
jakiteko pertsona daudela honen atzian, familiak, zauritu den mordo bat izan ziala, eta danak ez ditugu dokumentatuak, baina behintzat dokumentatua ditugun izen abizenak hor jarri ditugu, haiek ere kristona egin zutelako gure askatasunaren alde, bizitza emateraino, eta nik uste aitortza bat merezi dutela inoiz ezakena eman.